Hemen plazan elkartzen. Kasurik onenean kanpora joaten ginen, hiriburuetara, edota etxean geratzen ginen, itzalpean, isilpean, edota internetetik edo telebistatik iristen zitzaizkigun irudiekin konformatzen ginen. Badira urte batzuk, herri eta eskualdeetan ere sexu eta genero disidentziak, kaleak eta erdiguneak hartzen hasi garena. Ekainaren 28 harago ere, urtean zehar gure auzo eta herriak bizigarriagoak izan daitezen, gure bizitzak ikusgarriak izan daitezen borroka egiten dugula. Sexu eta genero disidentzien bizitzak hobetzeko borrokari, aurpegia, ahotsa eta gorputza jartzen diogula. Ez gara inondik inora kolektibo osoa. Gu ez gara ez denen ahotsa, ez da denen aurpegia. Eta ez dugu izan nahi ere. Hemen ez gaude denak, baina denon bizitzak bizigarriagoak izateko ekarpen txikia egin nahi dugu. Gure existentzia politizatu nahi dugu, gure bizitzak, beharrak edota desirak problematizatu. Kontzientziak eragin eta gutako bakoitza nor garen bizitzak non kokatzen gaituen eta non egon nahi genukeen auzitan jarri. Existitzen garela lau haizetara oihukatu. Duela urte batzutatik ona, loraldi bat izan zen feminismoan, transfeminismoan eta mugimendu transmaribiboioan. Eta bazirudien ia dena lortuta zegoela. Eta kolpetik loraldi horri hamarkada luzetan egindako lorpenei, erreakzionariosmo matxista, transfobo, homofobo eta fasisten gorakadak jarraitu die han hemenka. Baina ez gaitu harritzen, badakigulako historian, borroka eraldatzaile eta iraultza handienen aurrean, beti datorrela mugimendu erreakzionario eta kontserbadoreen oldarraldia. Piztia, piztu eginda. Gizon zuri, cis eta heterosexuala urduri dabil, zaunka ari da eta gainerako zakur, kateme eta piztiek lekuak enduko dioten beldur da. Baina badakigu ere honek ez duela atzera bueltarik. Gutxiengoen askatasuna irabazita, denon askatasuna ekarriko duen borroka delako gurea. Eta gaur, hemen gaude, herri eta auzoetan oraindik egiteko asko dugula uste dugulako. Hemen gaude gure herriko kaleetan, gure gorputzak eta bizitzak agerian jartzeko, ikusarazteko. Kale hauek gureak ere badirela aldarrikatzeko. Gaur eta urte osoan zehar, egunero, metro karratu bakoitza gure presentziaz eta borrokaz betetzeko. Arrasateren historian lehenengo aldiz LGTBIQ+ errealitateen diagnostiko bat abiatu da. Arrasate bizigarria dela entzun eta sentitu dugu batzuetan, baina hori beti alda horrela, noraino eta norentzako. Gure herria ez baita denontzako berdina. Ez da berdina erdiguneko gizon, gazte, cis eta heterosexualentzat, edota auzoko emakume trans migratu batentzat. Gure Arrasate ez da berdina familia eredu normatibo batean bizi denarentzat, edota ez da hain samurra adineko emakume lesbianarentzat. Gure bihotzeko Mondraue ez da akaso hain bihotzekoa genero binarismoari desafio egiten dionarentzat. Mondra, we sometimes walk alone. Arrasaten espazio publikoak ez dira denontza seguruak. Lagunarteak, kuadriak edota eskolako jolastokiak ez dira beti babeslekuak. Infernua bilakatu daitezke oraindik gutako askorentzat. Lantokia behin eta berriro armairuan sartu eta irteteko espazio itxia da. Arrasatear LGTBIQ+ gazteak gertuko erreferente gabe bizi dira. Eta sexilioa oraindik ere arrasatear askorentzat alternatiba bakarra da. Arrasaten hotz handia egin dezakeelako bidea bakarrik egin behar duenarentzat. Gure herria indartsua dela esaten dugu. Nortasuna duela. Herri borrokalaria dela. Baina ezin dugu iraganaren memorian gelditu. Ezin gara iraganetik bizi. Are gehiago, garai bateko jarrera apurtzaileak uste baino kontserbadoreago bihurtu bazaizkigu, bihurtu baditugu. Borrokalariak, ekintzaileak, iraultzaileak zein punkiak izateko araua zalantzan jarri behar baitugu eta akaso zenbaitetan gure herriak araua erreproduzitu eta indartu baino ez baitu egiten. Ustez, punkaren sorterrian, elkarlanaren eta ekintzailetzaren kapitalean edota iraultzaren abanguardioa deitu den gure herrian. Araua hausteko borroka adierazpide oro da beharrezkoa. Ozen oihu egin daiteke, paretak margotu daitezke, hitzaldiak antolatu, mobilizazioak eta grebak egin, boxeoko guanteak hartu eta bengalak piztu ere bai, nahi baldin bada. Baina isiltzen ikasteak araua haustea ere esan nahi dezake. Beste gorputz eta hots batzuei lekua egitea, gure desirak zalantzan jartzea, deseraikitzea, espazio publikoak nola hartzen ditugun jabetzea. Besteen aurrean nor garen eta nola agertzen garen konturatzea eta gure jarrerak aldatzea. Desberdinekin elkarlana sustatzea.
Nork zaintzen gaituen eta nork zaintzen dugun ohartzea, balioan jartzea, eta besteak zaintzeko zer egin dezakegun hausnartzea. Hori guztia baita agian, bizigaren gizarte cis, patriarkal eta heteronormatiboaren aurrean apurtzaileak izatea. Ez dugu lehengo garaietan bai gehiago entzun nahi. Gure herria aldatu eginda, mundua bezain beste. Eta gure borrokek errealitate berrietara jauzi egin behar dute. Azalean jazten duguna, jazten dugula. Mamian baitago benetan eraldatuko dugunaren balioa. Itxuran edota hitzetan baino, ekintzetan. Eta horrek badakar berarekin gure gorputzak lehen lerroan jartzea. Familian, kuadrillan, eskolan, lanean, eszenatokian, parrandan, kirolean. Eta guk bezain beste guztiek. Gu ez bai gara aniztasunaren kuota bat. Hemen denok garelako anitzak. Eta hemen arazo bakarra denoi eragiten digu normatibitatea delako. Denoi dagokigu gure barrura begiratu eta denon bizitzak bizigarriago izan daitezen heteronormatibitatea eta binarismoa borrokatzea. Gutako bakoitzari zor diogu hori. Inoiz denak aske izango bagara. Denak ala inorrez esaten omen zuten aspaldi. Fasismoak, transfobiak, homofobiak, arrazismoak eta xenofobiak gure kaleak bezain beste gure lagun arteak, familiak eta lantokiak hartzen ari baita poliki-poliki. LGTBIQ+ pertsonen aurkako erasoak, irainak, erailketak, legeatzerakoiak, zigorrak, bazterkeria zein indarkeria kasuak ugaritzen ari dira munduaren luze zabalean. Konturatzerako, uretan dagoen igela bezala borborka irekin eta bizitzak zu hartuko baitigu eskuartean. Ustez, hain bizigarriak ziren gure herri eta kaleetan ere bai. Esan izan dugu denok nahi eta behar dugula sofa batean eserita bezain eroso bizi gure auzo eta herrietan, gure familia eta lagun arteetan. Atxeden hartzeko, arnasa hartzeko edota babesteko. Baina munduan gutxiengoen aurka altxatzen ari den fasismoaren, gerraren eta genozidioaren aurrean, badakigu ezin garela sofaren erosokerian geldi geratu, lozorroan erori, ezin dugula loak hartu. Sofatik altxatzeko ordua dela. Erresistentziatik harago bizitza duin, aske eta gozagarriak nahi ditugu. Bizitzeko, gozatzeko eta maitatzeko borrokatzen garelako. Gorputz aske eta burujaben aldeko borroka delako gurea. Herri aske eta bizigarrien aldeko borroka antifasista eta antiarrazista. Gure gorputzak ez dira erruaren, lotxaren edo bazterkeriaren gudu zelaiak. Gure gorputzak aske bizitzeko, dibertitzeko eta plazererako lekuak dira. Plazera eta dibertsioa bizitza bezain politikoak baitira. Sofatik altxatzeko ordua da. Kaleak, familiak, kuadrillak, eskolako gela eta patioak, lantokiko bulego eta tailerrak hartzeko ordua da. Herri askeak, egiazki askeak izango baitira, denontzako herri bizigarriak baldin badira, eta denok ikusgarriak baldin bagara.